Kaixo gu, Alba, Sofia, Xabi, Javi eta Anel gara, eta zentzumen organoak azalduko ditugu. Zer da, kanpoko gauzetaz konturatzeko organo batzuk dira. Zertarako balio du. Entzuteko, daztatzeko, ikusteko, usaintzeko eta ukitzeko. Nola osatuta dago? Entzumena. Kanpoko belarria dauka, belarria eta kanpoko entzunbidea. Erdiko belarria dauka, timpanoa, mailua, ingundea, lentikularra eta estribua. Barruko belarria dauka, klokea eta baraklia. Daztamena. Daztamen organoa mia da. Mia tontor txiki batzuetaz osatuta dago. Hauek dira antzematen dituztena. Lau zaporez bereizi ditzakegu. Gozoa, gazia, garratza eta pingotxa. Ikusmena. Ikusmena dauka hiru parte. Dauka aurreko partia dela aurreko segmentua, atzeko partia, atzeko segmentua eta begiko kanpokoa. Eta begiko kanpokoak dira betasala, betileak eta bekana. Eta aurreko segmentuan gare kornea, irisa, kristalinoa eta umore utzua. Atzeko segmentuan dago umore beirakara, retina, konjuntiba eta nervi optikoa. Eta aurreko eta atzeko segmentuan tartian dago esklerotika. Uzalmena dago zemenaren organoa da zuia. Uzalmena dago zatuta goiko korneta, erdiko korneta eta behiko korneta. Faringea, uzalmen nerbia eta uzalmen bulba. Ukimena. Azalaren ukimena bakoituko gauzetatik. Gainera, azalaren nervio bukaeran dago eta aileko pilunaren bitartez jasotako informazioa garunari bidaltzen dio. Eta garunak informazioa pilunari bidaltzen dio. Eta goiko hori, metagarrizaztor jartzen dela, da ikusten jakiteko zer da, gero receptor del dolor pazientetik gauzada da jakiteko dosa ikusten badozu arimina edo dezaukasun eta termoreceptor hau da temperatura eta gauza jakiteko. Nola zaindu? Entzumena. Ez eduki asko kaskoak MP3-a baldin baduzu. Eta telebista ez jarri oso altu. Uzalmena. Mokoak dituzunean kendu mokoak. Eta kontuzio usain batzuk dira oso toksikoa eta gure zurra ez du aguantatzen. Ikusmena. Begiran gaixotasunak dira astigmatismoa, kataratak, hipermetropia, keratitis, miopia eta hori. Eta gaixotasun horietaz oftalmologak arduratzen dira. Ukimena. Ukimena zaintzeko ez duzu ikutu behar gauzak oso hotzak edo oso beruak. Daztamena. Osasuntxoa edo batzuetak erikabai osasuntxoenak ez dira gustu hoberena. Galderaren bat? Bai. Asko. A ber, zer da? Zer. Kanpoko gauzez konturatzeko. Kanpoko gauzetan konturatzeko organo batzuk. Susana? Ikusmena zei usami dauka. Aurreko segmentua, atzeko segmentua eta begi kanpoko. Javi. Zerek hori begizak? Bai. Ikusmena. Eta zertarako? Zertarako. Zer zentumen dauka? Ba hori. Zertarako? Entzuteko, daztatzeko, ikusteko, usaintzeko eta ukitzeko. Elene? Nola zertarako? Zein. Zein.
Es que, tía. A ver, Nola? Ikusmena, usaimena, Jon. dastamena, entzumena, Usaimena. eta osaimena. Dastamena, Dastamena, entzumena, ikusmena, usaimena, ukimena. Ikusmena, usaimena, dastapena eta ukimena. Los sentidos de la vida. Bai, eske hori da, Entzumena, usaimena, dastamena, entzumena eta ukimena. Diagoz, balima Belarri, ez dugal, ez dakigu. Belarri gaixota. Otitisa eta susoitzun ikusi. Otitisa. Begian gaixotasuna. Bai, diga, astigmatismo, astigmatismoa, Catarata. konjuntivitis, miopia eta presbisia. Miopia, A ver, danak esan doitugu. Astigmatismoa, catarata, hipermetropia. Astigmatismoa, catarata, hipermetropia, queratitis, conjuntivitis, presbisia. miopia, Eta ja. Astigmatismo, catarata, queratitis, conjuntivitis, hipermetropia, presbisia. Astigmatismo, catarata, queratitis, miopia, Hipermetropia. Presbisia. Galdera Marisa. Conjuntivitis. Bai dago. Bai,